Astelehenean 1452 PCR eta antigenoen frogak egin ziren Nafarroan, 79 positibo berri atzeman dira eta positiboen tasa 4,8%ra jaitsi da oraingontan. Berriozarren erregistratu dira 9 kasu berri, Alsasun eta Zintrugenigon bakoitzan 4 eta Burlata, Txandrea eta Arrotxapean bakoitzan 3. Zubiak eta eguberriak hurbiltzen ari zaizkigunez, gogoraziko ditugu Espainiako gobernuak iragarritako neurriak. Bilkurei dagokionez etxe berdinean bizi direnen arteko bilkurak egitea hobesten da. Elkarrekin bizi ez diren familiako kiden kasuan gehienez ere 6 lagun elkartu ahal izanen dira, ohiko prebentzio neurriak hartu behar dira, maskararen erabilera, distantzia, kontaktuen minimizazioa eta etxetik ez atera, koronavirus sintomak izanez gero. Lagun arteko bilkuretan gehienez ere 6 lagun elkartu ahal izanen dira eta beti ere kanpoan egin beharko dira, ohiko prebentzio neurriak hartuz. Mugikortasunari dagokionean, probintziatik ez ateratzea gomendatzen da. Probintziatik ateratzeko auto egiten denean, maskara erabiltzea, eskuak maiz garbitzea eta distantzia mantentzea beharrezkoa da. Atzerrira bidaiatzea erabakitzen dutenek aintzinetik bidaiatu nahi den herrialdeak ezarrita dituen baldintzen berri izan behar da. COVID-arengatik arriskuan dauden herrialdetara bidaiatuz gero, itzulerakoan PCR negatiboaren frogagiria izan behar da. Eguberritan etxera itzultzen diren ikaslek aintzinako egunetan kontaktu sozialen murriztapena eta ohiko prebentzio neurriak hartu behar dituzte. Azkenik ekitaldiei dagokionez etxeratze agindua probintzia bakoitzak ezarriko du. Nafarroaren kasuan gaueko 11:00 goizeko 6:00, abenduaren 24 eta 31 ordu batetik 6:00 izanen da etxeratze agindua. Eguberritako kabalgatak ez egitea gomendatzen da eta honen ordez osasun segurtasuna bermatzen duten alternatibak egitea proposatzen da. Kirol jarduerak egin ahalko dira beti ere etxeratze agindua errespetatzen bada. Parte hartzaileen arteko kontaktua minimizatu beharko da eta ez da publikorik izanen.